Gernika Lumoko Lanbide Ekimenak Zentroak Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuarekin lankidetzan laguntza programa berria aktibatu du kolektibo kalteberetako 55 urtetik gorakoak, luzaroko langabeak, diru-sarrerak bermatzeko errenta hartzen dutenak edo kualifikazio txikikoak. 12 langabe kontrata ditzaten bultzatzeko. Zehazki 55 urtetik 63 urtera bitarteko 9 gizoneskok eta 3 emakumezkok lortu dute Lanbide Ekimenak erakundearen lankontratu hau. Horren bidez mantentze eta garbiketa lanak egingo dituzte foru herrian 6 hilabeterako epean. Proposamen honen bidez, egoera horretan egon eta beharrezko baldintzak bete dituztenei laguntza eman nahi zaie, enpleguaren aldeko apustua eginez, okerren pasatzen ari diren kolektibo hauei lagundu behar baitzaie. Horixe, Jon Lejarraga Lanbideko presidenteak esandakoa. 2015 urteaz geroztik, Gernika Lumoko udalak 51 pertsona kontratatu ditu aldi jakin baterako langabezia programa baten barruan. Langileak, lorezainak eta langileak prestakuntza aldian daude eta azarotik maiatzera bitartean hasiko dira lanean.